Jon Irazusta naiz, fisiologia saileko irakaslea eta une honetan fisiologia zelularreko ikerketa taldea zuzentzen dut. Ikerketa talde honetan batez ere zelulen komunikazioa lantzen dugu eta zelulen komunikazioa peptidoen edo kannabisaren sistemaren bidez. Hau da, ikustea zelulak bere artean nola hitz egiten duten edo nola komunikatzen diren. Hasiera batean, nervio sistema zentrala zen gure helburu nagusia. Batez ere, sistema horretan, zeluen arteko komunikazioa oso seguna zelako, sinapsiak. Baina, gaur egun, gure esparrua aldatu dugu, eta nervio sistema zentralean landu beharrean, une honetan beste 100 batzutan ari gera. Eta hauen artean, nabarmendu nahiko nituzke giltzurrunak, baita ere digestio aparatua eta ugal aparatua. Bi dira ikerketa lerro nagusiak. Bata da minbiziari lotuta eta bigarrena da ugalkortasunari lotuta. Orain ugalkortasuna lantzen duen laborategira joango gera, han Ekaitz Agirregoitia eta bere taldekideak ezagutuko ditugu. Hau Ekaitz da eta hauek dira bere taldekideak. Gu ari gara ugalkortasunean ikertzen, bai animalien ugalkortasunean modelo bezala erabilita, eta baita giza ugalkortasunean. Eta hainbat teknika erabiltzen ditugu helburu zehatzak lortzeko, printzipioz lagunduriko ugalkortasunean ere aurrera pausoak emoteko. Bai zelula nagusiak, espermatozoideak eta obuloek dauzkaten gaitasun ezak ugaltzeko, horretan aritzen gara eta saiatzen ari gara ugalketa horretan aurrera pausoak emoten. Bai obositoek ematen duten heltze prozesuan edo madurazioan eta espermatozoideen prozesu desberdinetan, mugikortasuna dela edo dauzkan bestelako prozesu fisiologikoak. Hemen ari da Naiara Agirregoitia, egiten immunohistokimika batzuk, ebaketa batzuk egin ditu eta batez ere guk lan egiten dugunez sistema opioide eta kannabinoidearekin, egiten ari garena da ikertu sistema horiek ze eragina eduki dezaketen endometrioan, fase desberdinetan, uteroan, azken finean. Eta hemen daukagu Lide Totorik hauena, da gure ikasle bat eta doktoretza egiteko nahian etorri zen aurrek urtean eta bera ari da lan egiten justo kasu hortan PCR batzuk egiten ari da detektatzeko kasu hontan uste direla obuloak eta obuluetan detektatuz ze espresioa daukaten hainbat gene. Guk lan egiten dugunez bi sistema horietan, bai opioide eta kannabinoide sistemen hartzaileak eta beraien handeakuntza eta sintesi entzimak nola espresatzen diren, baina maila genetikoan. Hemen daukagu Alexei Sánchez, lehen komentatu dizuedan gure beste ikaslea, doktoretza ere egiten ari dena, bera Kubatik etorri zaigu ona eta esaten nizuena. Bera orain ari da egiten obuluekin kultiboak, hor kultibatzen ditu, eta gero sartuko ditu kamara honetara, daukalako bai temperatura egoki bat, bai atmosfera egoki bat, pixka bat obozito horiek heltzeko edo maduratzeko. Eta gero maduratzen den momentu horretan, guk botatzen dizkiogu bai opioideak eta kannabinoideak ikusteko ea madurazio hori hobetzen den edo txarrago egiten dien. Gero hemendik badaukagu lan egiteko espermatozoidekin, badaukagu mikroskopio bat, neurtu behar baldin badugu espermatozoide batzuei botatzen zaien droga batek edo farmako batek egin dezaken eragina mugikortasunean, software bereziak daude eta hori bai Alexei badaki lan egiten. Naiara biokimikoa da, Lide biologoa da, genetikan gehiago aditua eta Alexei albaitaria da. Talde honetan ona daukaguna da, disiplina ezberdinak ditugula, hainbat disiplina, eta oso kompatibleak direla gero lan guzti hori, esan dudan lan translazional hori egiteko. Saguak eta behiekin abidez lan egiten baldin baduzu, albaitari bat edukitzea zure ondoan beharrezkoa duzu, maila molekularrean lan egiten baldin baduzu, biokimikoa genetikan dan edo genetikoan adituago dan jendea
interesgarria da edukitzea, eta bueno, ni biologia sanitaria ikasi nuen, eta dauzkagun beste kolaborazioekin bebai ospitaletan lortzen duzu klinika ikuspegi hori. Orduan hori izango litzateke, ugalkortasuneko talde hontan egiten ditugun gauzak.